Euskal Herrian orain errelatoa edo errelatoak pluralean ditzen den hortan, eztabaida hori irekita dago gure indartean. Eta hor, hainbat ikuspegi ezberdinetatik, hainbat ikerketa, deklarazio, mugimendu bat egon badago, eta hor, biktimak direla, mota ezberdinetako biktima eta jatorri ezberdinetako biktimak direla, edo presoen kasua, edo mugimendu feministak ere, genero perspektibatik ere landu du gaia, Euskal Herrian egon den violentzia eta dagoena. Eta guk faltan botatzen genuen beste perspektiba gehitzea, eztabaida horretan. Eta da hizkuntzagatik egondan eta dagoen jazarpena gaur egun, historikoki egon dena eta gaur egun dagoena. Horregatik nahi genuen zerbait xumea egin, nolabait gaia mahai gainean jartzeko, gaia plazaratzeko, eta nolabait eztabaida hori elikatzeko ere, eta esaten genuen hizkuntzaren egoera, euskararen egoera ez da kasualidadez gertatu, zapalkuntza historiko baten ondorioa da, hor violentzia egon da, violentzia ezberdinak egon dira, eta guk horri guztia mahai gainean jarri nahi genuen, Nolabait, abiapuntu bezala, egia aldarrikatzen dugunean, eskatzen duguna da, gertatutakoaren egi osoa jakin nahi dugula, Ze gertatu den, hemen azken finean hizkuntza ordezkapen prozesu bat egon da, Frantziar eta Espainiar estatuek sustatutakoa, horrek hizkuntza gatazka bat sortu du, eta hor azken finean lege arau, dekretu eta hainbat neurri erabiliz, azken finean hor egon da implizituki edo esplizituki bortxa bat erabili da ordezkapen hori sustatzeko, Euskararen aurka eta Euskaldunen aurka egiteko. Guk eskatzen duguna da horren guztiaren ikerketa egin behar dela. Eskatzen dugu ikerketa independiente, sakon eta integral bat, horren guztiaren dimentsioa eta nolakotasuna ezagutaraziko duena. Eta horrekin jakingo dugu zer gertatu den eta zer gertatzen ari den azkeneko garaian, azkeneko mende luzeetan euskararen zapalkuntzan. Gertatutakoa sakonduta gero, erantzule batzuk egongo dira. Ez da kasualidadez gertatu euskararen atzerakada, euskaldunok euskaraz hitz egiteari ez diogu, gure arbasoek ez zioten nahita edo borondatez euko egin euskarari, hor erantzule batzuk daude atzean. Eta instituzio batzuk, estatu batzuk, botere batzuk daude horren erantzule, eta eskatzen duguna da, eurak nahiko genukela, eurek aitortzea egindako hori, Aurreratzen gara manifestuan, jakin badakigu ez dela egongo aitortzarik, ez bakarrik ez dutelako onartzen egindakoa, baizik eta ere jarrerak ikusita, binda berriz eta egunero ditugu adierazpenak eta gaina orain hauteskunde kanpaina oraindik ere bortitzago, estatuen aldetik borondate osoa dutela politika horietan jarraitzeko, eta hor mugak, euskararentzako mugak, euskaldunentzako mugak, mugak ezarri edo sakondu nahiaren adierazpenak etengabeak dira. Beraz, aurreratzen garen eta guk eskatzen jarraituko dugu aitortza hori, baina ez gara horren zai egongo, Guk plantatzen duguna manifestuan da, erreparazio etorriko dela euskararen normalizazio eta berreskurapen da normalizazio osoa lortzetik. Eta hor, azken finean, plantatzen duguna da euskaldunei eta euskararen hiztun komunitateari da goazen gu geuk gure hizkuntz politika burujabea plazaratzea. Izan gaitezen burujabe eta burujabetzaren bidez berreskuratu ezagun euskara eta iritsi gaitezen euskaraz normaltasunez bizi ahal izatera. Normala, historikoki, milaka hizkuntza galdu dira eta gaur egun ere astero heltzen dira hizkuntzak. Arrazoi nagusiena da, beste hizkuntza nagusiago bat edo batzuk ezartzen zaiela hizkuntz komunitate horiei. Gure kasuan, frantsesa eta gaztelera ezartzen zaigula, ezarri zaigula mendeetan zehar, eta hor azken finean da hizkuntz politika, linguizida, programatu bat, kontziente bat, arau eta neurri asko jaso dituenak, eta hori azken finean praktikan
izaten zen, eraztuna erabiltzea eskolan zigortzeko, ez? Baina eraztuna irakasleak ez zion jartzen ere borondatez, azkenean zen kate begi baten, azken katea zigor hori aplikatzen zuena, ez? Hizkuntz komunitate normalizatu batek bere hizkuntzaren transmisioa etxean egiten du lehendabizi, gero eskolan hobetzen da, hedabideak ditu, kultur eskaintza zabala edo, ez? Zabalagoa gehiago gutxiago eduki dezake. Nolabait hori da, hizkuntz komunitate normalizatuetan dagoen sistema, ez? Eta guk dioguna da, euskararen kasuan, hori guztia desegituratuta dagoela, ez? Ez dagoela behar bezala egituratuta, ez dagoela normalizatuta, ez? Eta lehenik eta behin, asko eta asko dira, etxean euskara ezagutzeko aukera ez duten euskal herritarrak, ez? Guraso erdaldunak dituelako. Eskolari esleitu zaio funtzio euskararen ezagutza transmititzeko funtzio hori, baina ikusten dugunez ere hori ez du bere osotasunean betetzen, ez? Irakaste ereduek ez dute funtzionatzen, Euskal Herri osoan ez dago aukerarik euskaraz ikasi ahal izateko, eta horrela, aipatzen dituen parametro guztiak ditugu desegituratuta edo normalizatu gabe ditugu, ez? Euskararen ikuspuntutik, ez? Iritzi helduak uste handikoa. Eztabaida polita eta azken finean guk geuk ere etxe barruan eskolan eskolatzen daukagu eztabaida hori irekita, beraz ez daukagu azken finean guk geuk ikusten duguna da hasteko terminoak argitzearren, ez? Euskalduna diogunean da euskara dakiena, ez? Euskal hiztuna dena, ez? Eta Euskal Herritarra, Euskal Herrian bizi den herritar oro, ez? Gure ustez euskaraz ez dakiten Euskal Herritarrek ere azken finean dira biktima dira, beraiek ez dakite euskara arrazoi batzuengatik, ez nahi eta ikasi uko egin ziotelako euskara ezagutzeari, ez? Lehen aipatzen duen bezala, edo gurasoek ezin izan diote euskara irakatsi, edo eskolan ezin izan dute ikasi, eta bar, ez? Orduan, horiek ere, nolabait, euskuntza gatazkaren biktima dira, eta zer esan dute, ez? Eta guk nolabait, berezketa ez dugu kokatzen, euskal hiztunok erabakitzen dugu eta gainontzekoek ez dakazu erabaki amenik. Gure ustez, herri osoa, herri gisa, euskal herritar guztiek erabakitzeko aukera izan behar dugu, ez? Eta beraiek ere eskubide batzu dituzte eta hori guztia eskubide horiek bermatzeko ere borroka horretan beraiek ere parte hartu beharra dute, ez? Eguzkia